Euskadi Irratia. Lau urteko agintaldietan, lehendabiziko 100 egunen ondoren egiten dira lehendabiziko balorazioak, 90 geratzen zaizkio gaurko protagonistari, muga horretara heltzeko, Maider. 10 egun daramatza karguan, Ana Urkiza Eusko Ikaskuntzako presidente berriak, eta balorazioen aurretik, erronkak eta helburuak finkatzeko egunak ditu hauek, finkatzekoak baino, taldean finkatu dituztenak aurkezteko egunak. Mendea bete berri xamarra duen instituzionek, inoizko presidenterik gazteena izango du, eta lehen aldiz, emakumea. Ana Urkiza, Ana, egunon ongi torri Euskara dira zer modu zau, Oso ondot, eskerrik asko deitzeagatik. Lehendabiziko 10 egun hauetan, Eusko Ikaskuntzako presidentetza hartu duzunetik, asko aldatu da zure egunerokoa? Bueno, pixka bat bai, egia esateko. Medioak gainean zaudete eta lan egin nahi duen lantaldea baita ere. Pixka bat urduritasun goxo bat, somatzen ari naizela esan dezaket beraien aldetik, lanean hasteko prest eta gogoz daudelako. Akaso buruko minik handiena emango dizu horrek, ez? Komunikabidei erantzuteak, bestelako lanetan murgildu aurretik. Bueno, ez da buruko mina, da orain egitea tokatzen dan zerbait, eta gainera gustos egin behar dana, eta gustos ari nahi izena gertatzen dana da, danak batera direnez, eta hasi berritan, olako tsunami edo olatu antzeko batek harrapatu zeitula ematen duela, ez da, baina egin beharrekoa da eta gustos. Eta segurazki kazetariok galdera berberak edo errepikatuko ditugu nahiko maiz, ez da? Batzuk bai. Horixe bera gertatuko zaie futbolariei ere, partien ondoren ia beti antzeko galderei erantzun beharko diete futbolariek, eta horrekin lotura egin zenuen Noticias de Gipuzko egunkarian astelehenero idazten duzun zutabean, gaur 8 begira. Bertan irakurri dizuguana, umetan lagun askori jaunartzean atletikeko bazkidetza oparitu zietela eta zuk ere hori eskatu gurasoei eta aitak erantzun erabakitzeko. Besteak lanean ikusteko aukera emango zizuen erakunde bateko bazkide izan, ala zuk lan egiteko aukera izango zenuen erakunde aukeratu, eta bigarren horretan zure 6.954 zenbakia arro erakutsi duzula orain. Bai, benetan ba. Gainera, pasadizo hori burura etorri zitzaidan bapatean, urteko asamblea nagusian ze hitzaldi eman behar nuen pentsatzen hasi nintzenean, bazkide zenbakia etorri zitzaidan burura. Izan zen, ez dakit, norbere aurkezteko txartela balitz bezalaxe, eta esan nuen, hauxe da, nire aurkezpen txartela, nire zenbakia. Eta beste bazkidetza inoiz lortu duzu futbol talde batekoa edo ez? Ez nuen lortu. Nik uste dut gurasoek beste bide hortatik eraman nahi nindutela. Bai. Aitaren beste aipamena ere asko gustatu zaigu, nola egoten zineten biok, bera Señorío de Bizkaia irakurtzen eta zu Jose Miguel Barandiaranen mitologia baske irakurtzen, ordutan, tokadiskoan borsaken, entzuten ari garen borsaken mundu berri baten sinfonia jarrita. Bai, hala da bai. Aita irakurzele amorratua izan da betidanik, orain ere ala jarraitzen du, eta etxean genitxun hainbat enziklopedia, bat zan Señorío Bizkaiarena, eta bestea zan Barandiaranen obra jasotzen zuena. Eta obra oso zabala zenez, niri batez ere bori mitologiarekin, eta antropologiarekin ere zerikusia zuten liburuak gustatzen zitzaizkidan, eta bio jartzen ginen, izugarri musika gustatzen zaigu, eta egia zan musika asko konpartitu genuen, baina honek badauka
amets egiteko edo eta zuk irudikatzen duzun mundu horrekin zerikusi bat eta horrek eusko ikaskuntzarekin baduenez, hori aukeratu nuen, konpartitzen genuen musikatzat, musika bezalaxe. Gure entzulek ez dute ikusi Maider, baina musika entzun duenean Anak besoak altxa ditu indartsu, Ia orkestra zuzendari planean jarri zara. Nire aitak ala egiten zuen. Bai, ederra. Bai. Entzuten alduzu, oraindik ere, tarteka musika hau? Bai. Askotan gainera, beira, aurtengo Euskadiko orkestrak jotzekoa zan, uste dut maiatzean, eta alabarekin joateko asmoan neukan, eta gero, bertan berak gelditu zitzaizkigun asmoak, zuzenean entzuteagatik, eta bai, benetan gustukoa dut, ez hau bakarrik, musika izugarri gustatzen zait, eta asko jarraitzen dut, baina honek badauka pixu berezi bat. Borsak. Bueno, noticias de Gipuzkoan astelenetan idazten duzun zutabe horretara itzulita, azken aste pare batean ikusi zaitugu egunkarietan, Eusko Ikaskuntzako presidente kargu hartu berritan Ana, ia guztietan ikusi dugu nabarmenduta, entrevista guztietan lehen aldiz emakumea izango duela buru Eusko Ikaskuntzak, eta inoizko presidenterik aztena izango zarela. Ez dira hauek datu anekdotikoak, badaukate bere garrantzia. Bueno, bai eta ez. Hau da, jaketalen aitari egin diogun erreferentzia, aitak, eta aita amak ere, umetatik esan zidaten ikasi behar nuena, gero nik amesten nuen lanbide horretan aritzeko, ez da. Eta sekula ez dut ikusi, edo ez du behintzat umetatik ekarri, neska naizenik edo neska naizelako, zerbait berezia egin behar dudanik, eta zerbait berezia espero denik nire gandik. Eta egia da, gaur egun ere alaxe sentitzen du ala alderdi hori. Eta bestalde, gizartea aurrera doa, eta Eusko Ikaskuntza ere 100 urte pasatu ditu, baina momentu honetan erakunde gaurkoa eta modernoa da, eta dinamikoa, eta bere berdintasun plana dauka, eta bar. Eta normala da, gaur, emakumezko bat tokatzea lehendakari izatea. Kontseilu errektoreare parekidea duzue. Bai, egia da, esan dudan bezalaxe, berdintasun plana abian da, iaztik, eta orduan, horri kaso eginez, 140 gutxinez, berritzen den karguiek, emakumezkoak behar dute izan, eta ala izan da. Eusko Ikaskuntzan Iñaki Dorronsola izan da orain arteko presidentea, eta zuk hartu duzu bere lekukoa, eta bere hildoa ere jarraituko duzu neurri handi batean? Bai, hildoa batez ere Mendeurreneko kongresuak markatu zuela esan genezake. Kongresuak ez bakarrik tratatu ziren gaiengatik, baizik eta lan egiteko moduagatik. Eta orduan lan egiteko modu horri emango zaio jarraipena. Gaian ere bai, liburu zuria argitaratu eta aurkeztu zalako, eta liburu zurian daude jasota urrengo urteetarako, berak Iñaki komentatzen zuen bezalaxe, urrengo 25 urteetarako lanak daudela hor jasota, baina edukiaz aparte gero da, kongresu hori prestatzeko egin zen bidea nola egin zen, eta hori da batez ere jarraipena emango zaiona. Liburu zuri horretan bildu duzu esan bezala 25, 30 urterako lana, ala finkatu duzue Eusko Ikaskuntzaren Mendeurreneko kongresuaren ondorioietan, hori guztia pentsatzen dugu ataletan eta lehentasunetan banatu beharko dela, ez? Zeintzu dira, pixka bat finkatu dituzuen lau ataloiek? Bai, lau alde batetik dago guk programa bezalaxe prestatu ditugun lanlerro nagusiak, eta gero bestetik dago liburu zuriko edukiak, bai? Lanlerro nagusi hoietako lehenbizikoa da gure agenda propioa izatea. Gure esaten dudane Eusko Ikaskuntzaz ari naiz. Eusko Ikaskuntzak bere agenda propioa izatea. Eta agenda propio horretan jasotzen dira lehen etxi ditugun lau gai nagusiak liburu zuritik datozenak. Zergatik lehen esten ditugu alde batetik, liburu zuriko gai guztia batera ezin direlako jorratu, eta bestetik gaur egunean bizigaren egoerari edota gaur egunean gizartean dauden beharrei erantzuteko, lehenetsi, erabaki dugu lehenestea hainbat eta hainbat gai, bai. Eta gai horiek, gero komentatuko ditugu nahi baldin badezue. Orduan alde batetik dago lanlerro horien artean agenda propioa izatearena. Bigarren lanlerroa da gure egitasmoen edo proposamenak egiteko erabiltzen ditugun egitasmoen kudeaketa prozesua zehaztea. Azken finean, Eusko Ikaskuntzaren lanak egitasmoen bidez
argitara ematen dira edo jakitera ematen dira, ezta? Lan prozesu baten emaitza bezalaxe. Eta hoiek oso ondo kudeatu behar dira, bikaintasun maila batera heltzeko, ezta? Gero bestetik bikaintasun maila hori lortzeko atributu batzu daude eta atributu hoien berme izango diren kontuetan hartu behar dira baita ere, ezta? Hori bermatzea. Eta azkenik legoke proiektu batek fase ezberdinak ditu. Orain arte esan genezake Eusko Ikaskuntza ikerkuntzan izan dela bere alderdi nagusia edo indartsuena ikerkuntzan izan duela, ezta? Baina ikerkuntzaren aldetik badago beste fase badala behatokiarena. Eta gure funtzioa momentu honetan behatoki funtzio hori betetzea badago. Ez bakarrik gurean zer egin dugun, egin dugun edo eginda dagoen ikustea, baizik eta Europara begira ere ikustea gure gizarteak gaur egunean ditun kezkei edo beharrei erantzuteko, munduan barrena zer dagoen ondo jakitea, ezta? Hortik gero etorreko litzateke ikerketa fasea, dagoenetik edo eta aztertu dugunetik erabiltzen dugun metodologia aurreratuak erabilita ikerketa fase horretara pasatzea, eta ondotik datoz beste fase bi oso garrantzitsuak, orain arte behar bada etzaiena hainbesteko azpimarrarik egin, ez? Hirugarren fase hori izango litzateke esperimentazioarena edo laborategiarena deitzen dena, behar bada gehiegi erabilita daukagun hitza, baina niri esperimentazioa behar bada gehiago gustatzen zait, eta hor da esango genukena egitasmo horren bideragarritasunaren berri emango likuken fasea, ez? Hau da, proposatzen denak balio du edo ez du balio. Honetxia izan daiteke edo ez, hau da, kontrastatzea nolabait egiten den proposamen horri. Orduan, hor bai behar dela jende askotarikoaren iritziak eta ezagutza eta egindako, izandako esperientzia guzti horiek jasotzea, bai akademietatik hasi eta bai hiritarrak eta bai erakunde publikoak, hau da, gurekin batera gai horren inguruan lan egin behar duten askotarikoen iritzia eta ezagutza jasotzea, ezta? Eta behin horrekin, esango nuke geneukake proposamen zehatza edo proposamen zehatza edo emaitza nagusia, eta hori ja sozializatuen beharko litzateke, ezta? Hau da, gizarteratu, aplikatzeko, ezagutzera emateko, eta baita ere, ahalduntzeko. Hau da, orain arte behar bada komunikazioan beti geratu gara, halako sinposio bat edo halako jardunaldi batzuk eskaini, ara joaten dan jende esanguratsuaren eskuetan gelditzen dira proposamen horiek, baina gizarteratzeko behar bada beste pausu bat eman beharran ikusten dugu gaur egunean erakundea eta gizartea oro har. Eta orduan, lau fase horiek ondo betetzea litzateke bigarren erronka nagusi hori. Hirugarren erronkatzat edukiko genuke hain zuzen ere gaur egunean gure indargunea den harreman sarea zabaltzea, lehen esan dugun bezalaxe, bai behatoki funtzioan, bai ikerketan, eta batez ere esperimentazio funtzio horretan, askotarikoen plaza horretarako, zenbat eta harreman gehiago dituzun askoz ere esanguratsuagoak izango direlako gure eskaintzen ditugun gure proposamenak, eta azkenik legoke lurraldetasuna. Hau da, Euskaltzaindiarekin batera, erakunde bakarra gara Euskal lurralde guztietan presente gaudenak, eta lurralde guzti horiek kontutan hartuta beraietako ordezkariekin egiten ditugunak proposamenak eta bideratu baita ere agendan onartutako edo berretxitako eduki horiek lurralde guztietara edatzeko. Beraz, lau lerro nagusi horiek. Aipatu duzu, berrada zuen ahulgunetako bat, ez da zuen ikerkuntza lan hori ez dela behar den bezala iristen gizartearen gana, ez da? Zer egin hori lortzeko, eta batez ere igual, ze paper hartu dezake gizarteak, paper aktibo bat hartu dezakezuekin batera? Nik uste dut bidean gaudela, ez da, gizartean orokorrean eta lanetan ari garen erakunde mota guztion kezka dela, ez da, nola iritsi. Eta hor biok daukagu papera, ez da, alde batetik erakundeok gizartearen gana iristeko zertzu kanal, zertzu bide, edo zertzu kanal jarri eta nola egin hori, eta bestetik da gizartea bera ere prestatzea ematen zaion informazio hori edo eta parte hartzeko eskaintzen zaizkion plaza horiek erabiltzeko. Orduan, Eusko Ikaskuntza bada plaza, bai ekarpenak egiteko eta baita ere ekartzen diren ekarpen horiek entzuteko, eta bestetik erakunde bezalaxe zeharkako
lerro bezalaxe daukagun beste egitekoen artean, dago erakundearen beraren kokatze estrategiaren berri ematea, eta hortarako hasiko gara pixka bat neurtuz, pixka bat notorietatea esaten dena, ez da? Hau da, gure markaz edo gure izenaz, gure egiteaz, gure izanaz zer dakien gizarteak, eta ez hori bakarrik, baizik eta ikustea gizarte horrengana nola heltzen garen edo eta nola jasotzen duen, nola perzibitzen duen heltzen garen edo eta zertarako eta nola. Orduan, irakurketa hor bikoitza egin nahi dugu eta hortik lanean hasi. Lehen aipatu duzu egiteko modu eta molde berri bat, eta hain zuzen ere hori izan zen pasaden astean hemen albiste faktorean Mikel Irizarrek ere azpimarratu zuena. Hortik dator akaso lehen esan duzun esperimentazioaren bide horretatik dator egiteko molde berri hori? Bueno, hor bi gauza daude, ezta? Alde batetik, nola lankidetzan lan egin, enfoke hori, ezta? Esatea, plaza daukagu hemen, lehen beti ezagutzen zutenez edo ezagutza zutenez hitz egiten zan, eta hori beharrezkoa, baina beharrezkoa da noski. Kalitate bateko proiektuak egitasmoak edo proposamenak egiteko. Baina ezagutza hori ere ez da vertikala, ez dago erakunde bakar batean. Aberatsena da erakunde gai horren inguruan zer esatekoa daukaten erakunde ezberdinen arteko lankidetza sustatzea. Eta hori da molde berria. Eta hor daude, hori balen aipatu duguna pixka bat, gizarteko edozeinen gandik hasita, edozein profesional, edozein erakunde, agente, erakunde publiko, hau da, askotarikoak bai ideologikoki eta baita ere beraien lanagatik edo eta ezagutzagatik edo daukaten posizioagatik eduki baten inguruan mugitzen diren pertsona edo erakunde askotariko horiek, ez? Orduan, lan egiteko modua da plaza hori eukitzea, aniztasun hori bermatzea, noski metodologia aurreratuak erabiltzea, aliantzak egiteko gaitasuna eukitzea eta aliantza horiek baliatzea elkarlanean aritzeko, eta hori elkarlan hitz hori esango nuke, ezta? Guztion artean lehen vertikalki aipatu dugun ikuspegi hori erabili beharrean zeharkakoa erabiltzea, ez? Eta gero bestea da aipatu dugun fase horretan plaza horrek eukiko lukeen indarra edo balioa. Hau da, esperimentazio fase horretan askotariko lankide guzti horiek daukate lekua, eta hor da nolabait ikerketa fasetik ateratzen den proposamen horri baiezkoa ematen zaiona edo ez testeatzen dena nolabait esateko, ezta? Eta lehen aipatu dugu egiten den proposamen hori bideragarria izango den edo ez aurre ikusten den lekua eta momentua. Zarraukagu euskaldunok Europan eskaintzeko eta munduan eskaintzeko. Lehen esan duzu zuen pixkate lanildoetako bat edo ezagorretako bat izango dela, esan duzu Euskal Herri mailako erakunde bakarretako bat dela, zuek askuntza Euskal Herriko lurralde guztiak hartzen dituena, eta badela zuen helburuetako bat Euskal mundua, Euskal lurraldeak munduaren plaza horretan jartzea, ze eskaini dezakegu guk munduan, Ana? Gero esperientzia, garena, ikasi duguna, eta ikasten ari garena eta etorkizunerako irudikatu dugun edo gerorako irudikatu dugun etorkizun edo herri hori guri ikuspegia eman dezakegu eta Europako beste herriek ere emango dute eurek daukatena, ezta? Baina nik uste dut ametsek ere bat egin dezaketela eta ikuspegiek baita ere. Bueno, maila personalagora etorritan Ana Urkizarekin ari gara hizketan, Eusko Ikaskuntzako presidente berria, ardura berri honek eta bankoak Kredit Agrikoleko barne komunikazio, formakuntza eta giza baliabideen zuzendaritza lanak utziko dizute denborarik adibidez idazteko, ze idazle ere bazara, Ana? Nik uste dut orain idazteko behar bada denbora gutxixago izango dudala, baina bizitzako fase guztiak ez dira beti gauza bera leku orotan eta ordu guztietan egiten aritzeko. Ez da, nik uste dut idaztea barruan daramazun zerbait dela, beste gauza bat idazten duzun hori liburu bilakatu behar duen edo ez da, nik uste dut urrengo egun luzeetan ez dela alako patxadarik izango horri idazteko, baina lehen idatzita dauden gauza batzuk aterako dira datozen hilabeteotan eta hoiekin gozatuko dugu. Eta igual inspiratuko dizu, ez? Mamuren bat edo bekatu berriren bat edo desire izozuren bat hor tiraderan gorde eta denbora libre gehiago duzunean berriro heltzeko. Bai, nik uste dut ideiarik ez dela faltoko, igual aforismoetatik urbilago egon gaitezke. Woody Allenen pelikula ez dakit ikusi duzuna,
Ana? Ez dut ikusi. Rifkin Festival, imaginatzen zaitugu Rifkin Festivaleko estena batean bezala, zinemaldi hasi eta hurrengo egunean ikusi zintugun Eusko Ikaskuntzak bulegoa duen Miramar Jauregiaren eskaileretan, argazkilari eta kameren aurrean, olatuak zaintzeko tokiona du Eusko Ikaskuntzak, ez da? Bai, onena esan liteke. Pelikulak tentatzen zaitu bat ere Woody Allenenak, diogu? Bueno, interes naturala daukadala uste dut, ikusi beharrekoa dala pentsatzen dut, eta ikusiko dugu. 10 eguneko abiera hau, trailer edo teaser baten moduko ari da izaten zuretzat, hurrengo 4 urtetan egingo duzunaren aurrerapena, ea gidoia nahi bezala osatzen duzuen, Ana? Bueno, ia guztion artean posible den. Herritarren parte hartzearekin eta denon parte hartzearekin, guztion parte hartzearekin, bai. Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako presidente berri, eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko zeuei eta alabedi.